Bertsoak plaza honekin badu harremana, Dula 50 bat urte hil zana, eta mende erdira bizira emana. Poza da denok hemen elkartu izana. Poza da denok hemen elkartu izana. Hainbeste hamarkada, ia-ia epoka, ia-ia epoka, Artxan Berrirengandik gaur arteko soka. Begira ingurura ta egun on bat opa, famili inguruko ta herritar tropa. Nunbait azeri denak ez zituen bota, nunbait azeri denak ez zituen bota. Bertsotan ere deitzen zioten azeri, bizi-bizi baitzeuzkan buru eta begi. Nahiz guganaino ez heldu han bertso gehiegi, bere bide luzean nahi genuke segi. Korro hau ere ez al da haren kate begi. Korro hau ere ez al da haren kate begi. Korro honetan horra gure maitasuna, hizkuntza eta herri baten bere osasuna, transmisio bideak geure erantzunak, nahiz nik ez ezagutu garaiz hain urrunak, haren berso batzuek baditut entzunak, haren berso batzuek baditut entzunak. Ta bere jarioa ezin da atertu, ezin da atertu, gaur bertan entzuterik ere ez baztertu. Agirrek kantatuak ondoren aztertu, baina denok izan da mende betez gertu. Bada zertaz harrotu, bada zer eskertu, bada zertaz harrotu, bada zer eskertu. Eta segiko dugu gaur arte bezala, gaur arte bezala, azeri batzuik kenduz larru edo azala, haren ziri zorrotza eta hitzen ezpala, Zaldibitik hasia eta bizi zabala. Altzon hil zinen baina hau duzu magala. Altzon hil zinen baina hau duzu magala. 884ko abuztun 8 jaio zan, Zaldibiko Ernaitza azpikoa, baserrin. Oso gazte hasi zan lanen, artzain morroi. 18 urte zeuzkela iparraldea jun zan, langiltza horta. 4 urte inguru han in eta bueltatu zanen artalde bat hartu zon jabetzan. Ta ordun eman omen zien guganaino ailatu dan izen goitie, Artzai Berri. Handik aurrea Artxan Berri izan da bertso mundun. Geroa, aipatu du bertxotan, artzantza utzi eta ezaun nintzon beste ofizio bat hartu zon. Azeri harrapatzaile. Euskal Herriko lurralde guztitatik deitze omen zien langintza hortako. Baita kanpo herritatik, Burgostik eta. Etzan plazaz plaza asko ibilitako bertsolaria izan, ez da txapelketatan. Inguruko herrin baten arituko zan, noizen behin, baino ez dau esateik plazako bertsolaria izan zanik. Lagun artea eta taberna giroa zien bere lekue. Mantoni Andrek esate omen zon, dei asko jasotzen zitula herritatik bertxota juntzein, baino beak jun nahi ez. Bertsolari ezaune zan halare, eta bere garaiko bertsolari handinekin aritu zan kantun. Txirrita, Uztapide, Basarri, Lasarte, Lazkao Txiki. Lazkao Txikik behin baino gehiagotan esan omen zon, beak kantukide gustukonetakoa zola, Artxan Berri. Ta inoiz ezautu zon onenetakoa. Ta baten batek Patxi Iraolai esaten bazion, bazere halako tokitan bi bertsolari gazte bertsotan earki egiten duenak. Beti hola erantzute omen zon. Artxan Berri biziko balitz, arekin probatu behar. Altzoazpia ezkondu zan, eta hantxe hil zan, Seroretxen, 1974ko abuztun 7, 80 urte bete bezperan. Aurten bete die beraz, 50 urte Artxan Berri hil zala. Eta aukera hau aprobetxatu nahi izan deu, herriri erakusteko Artxan Berri zein zan. Gaur egun askotan aipatzen da Artxan Berriko parkea, Artxan Berri kalea, Artxan Berriko plazatxo hau, eta nahi genduke etorkizunen jendek jakitea zein zan toki honi izena ematen duena. Bere ondorengo asko daude hemen, eta oso pozik gare horrekatik, baino bada oinarten bat, hemen eotek ilusio berezi egiten diuna. Miel Frantzisko eta Manttonin alaba, Joakina Zubeldia. Hainbeste aipamen inezkeo, bertson batzuk, kantatu beharko diala arenak, ez da? Horregatik egin zan famoso batez ere, eta hartaxe etorri naiz, hiru bertso kantatuko ditut, nik uste batzuk, ezagunak diala, besten bat saiatu naiz, hain ezaguna ez dana ekartzen, badia gehi ere, eta nik uste gaurko eguna bezala, aurten akaso, hor, berandu ez dala, mereziko lukela denboa gehixio eta lasaixio hartzia, eta Artxan Berriri omenaldi luzexo bat itzia ere. Baina gaur holako ikutu bat, emateko guk gurian ezagutzuna ditugunak kantatuko ditut. Esaten da, bertsolari onak normalian neurtzen diala geroa uzten dituen bertsuen arabera. Eta egia da, Txirrita eta horiek ezaguna diala berso asko idatzi zituelako, baina bat bateko bertsuak goguan, dauzkagunak ez dira hainbeste izaten. Eta Artxan Berrinak ikusita ze berso utzi ditun, erakusten du ze neurritako bertsolaria dan. Bea aitzen zan, beti, lehen aipatu duten bezala, altzala, tabernetan daola, kantuan, eta gazte xamarra zala, ahi omen zan, kantun, Aralartik jaitsita, beste artzai batekin batea. Garratxa izeneko artzai batekin batea, ahi omen zan, kantun. Ta garratxa hau, azkeneako, garratxa hau omen zeon, jun nahian, nolabaite komuna jun nahian, eo, eta saiatzen omen zan, mahaitik altxatzen, sillatik altxatzen hasten omen zan, eta berriz ganba isiltzen omen zan. Berriz saiatzen omen zan, Eta berriz ere, eta balantza danba, eseitzen omen zan. Azkenian behintzat lagunduta, altxa omen zan da, ata omen zan balantzaka, kanpoa. Eta hartxan berriz kantatu omen zion. Hara gauza bat esango dizut, o nere lagun garratxa, mendian gizon politia zera, kalera ezkero narratxa, gurdia gehitxo kargatu dezu, okertu zaizu ardatza. Mendibidean pasa beharra daukazu gaurko arratsa. Beste bat, Urbian kantatutakoa, Florentino Goiburukin, esan beharra dago baita ere, generazio askokin kantatu zula, eta ez dira bertsolari asko, zorte hori izan zutenak edo aukera hori baliatu zutenak, eta horietako bat izan zan Artxan Berri, Txirritakin kantatutako omen zan, eta ondorengo generazio uzta Bide Lasarte hori denekin ere bai, eta baita Goiburukin eta Lazkao Txiki eta hori guztiekin ere bai. Goiburukin, ari omen zan, Goiburu gaztia, Urbian, eta bea ja adinean aurrea, ehun guztiko saio egin omen zuen. Eta Goiburu hau esan da esan nahi omen zitzaion gaztia bain sasoia eta gaztia bain sasoia eta Goiburuk esan omen zion, ba nola bea ere gazte zeola, bai memoriz eta bai bihotzez. Artxan Berriri, eta Artxan Berrik erantzun omen zion. Motel gaztiak ginen garaian, sasoi ederra baginun. Orain zartuta kontsuelorik guk ezin bilatu inun. Lehen biguzian gauzanak gogor ta gogor ziranak bigun. Hara zartziak zertarainoko bentaja ekarri digun. Eta bukatzeko, Lazkao Txikiri emandako erantzun bat, nik inoiz aitu dudan onenetako bat bai. Lazkao Txikiari omen zitzaion bere azeari harrapatzaile fama hori zala eta, erasoa nahi omen zitzaion, eta bota omen zion azkeneko bi puntutan. Zu beti izan zera gizon kriminala, animalia hiltzen jaunak egin ahala. Artxan Berrik. Jainkuak ere badu nik gaina delitu, nik bizirik utziak berak.